Arazo ekonomikorik larriena zein den galdetuta langabezia erantzuten du herritarren gehiengoak. Hala ageri da Nabarrometroan edo Soziometroan adibidez. Edonola ere, azken langabezia datuaren arabera, Euskal Herrian beheranzko joera darama. Horrek ez du esan nahi, Euskal enplegu edo ekonomia maila lasaitzeko modukoa denik oraindik ere. Titularretara eraman den datu horren atzean dagoen matazako Arimuturrei tira egingo diegu gaurkoan. Ezin degula irakurketa positiboetan geratu langabezi datuaren jaitsierari bakarrik erreparatuta, ez? Ezinbestez lanaren kalitatea zitzen behar dela, lanaren prekaritatea zitzen behar dela. Gaindekiak bildutakoen arabera Euskal Herri osoan 150.000 eta 200 lagun zeuden lanik gabe 2017 urteko azken hiruhilekoan. Urtebete aurretik baino 18.000 eta 700 gutxiago. 2013an jo zuen goia lanik gabe zeudenen kopuruak eta orduan baino 99.000 langabe gutxiago daude gaur egun. Pentsatzekoa da aurten ere jarraituko duela kopuru horrek txikitzen. Euskal Herri osorako langabezia tasa 11,1tik 10,2ra jaitsi da azken urtean. Aurten hondamendi ekonomikorik gertatu ezean, digitu bakarrera jaitsiko da. Krisiaren aurreko garaietara itzuli garela esan nahi aldu horrek ordea, zoritxarrez ez. Titularretan nabarmendutako datuek errealitate gordina dutelako atzean. Titular letra handi horien atzean dagoena da errealitate gordin bat, dagoena da kriston prekarizazio prozesu bat pairatzen ari garela. Gero eta sektore prekario gehiago daudela eta prekarietate hori, partzialitatea, behin-behinekotasuna eta bar gehien bat emakumeengan eta gazteengan eragiten duela. 2017tik 2013ra 165.000 eta 500 lanpostu desagertu ziren Hego Euskal Herrian eta 4 urteko suspertze ekonomikoak soilik 64.000 eta 800 berreskuratu ditu. EAJko diputatu ohi Emilio Olabarriak horregatik kritikatzen du Espainiako gobernua, estatu mailako datuak aintzat hartuta. Si se afirma que se han creado 1 millón de personas, de empleos, de personas ocupadas, me gustaría saber dónde están. Si la última EPA del gobierno de Rajoy coincide con la última, prácticamente, con la última EPA del gobierno de Zapatero, y además ha disminuido la población activa en 700.000 personas, resulta muy dudoso que se esté creando empleo, al ritmo que preconizan los portavoces del Partido Popular. Enplegua sortu baino ordezkatu eginda beraz eta prekarietatea da areagotu dena. Enplegu finkoa suntsitu dela krisialdian zehar, eta gaur dela eguna enplegu berririk apena sortu dela. Ematen ari dana da enpleguaren ordezkatze bat. Lanaldi osoko kontratuak suntsitu dira eta lanaldi partzialeko kontratuak izugarri edatzen ari dira, ez? Beraz, enplegurik ez da sortu, baina langabeak esan bezala 99.000 gutxiago dira gurean. Nola da posible? Biztanleria zahartzen ari delako eta adinak bultzatuta erretiroa hartzen duten belaunaldiak handiagoak direlako lan merkatuan sartzen direnak baino. Hain justu langileen defizitak eskatzen ditu enpresaburuak. PricewaterhouseCoopers auditore eta aholkularitzak enpresaburu talde bat bildu eta gaurkotasuna duten 10 gai planteatu dizkie. Sindikatuekiko kritikez gain datu bat nabarmendu da ondorio gisa. 10 urte barru 100.000 langileko defizita kalkulatu zaie Araba, Bizkai eta Gipuzkoari. 40 eta 60 urte tartean, Euskal Herrian 1.000.000 lagun bizi da. 20 eta 40 urteko tartean, adin horrekin, 720.000 lagun daude. Eta 20 urte zazpikoak 600.000 ez dira iristen. Horrek esan nahi du, 20 urte barru begiratzen baldin badugu, 40 eta 60 tarte hortan daudenak, 2 urteko direla, jende edadetua, 60tik 80 urterako hortan 1.000.000 egongo da, eta aldiz, lanerako adin egokiena edo izan liteken hortan, 200.000 lagun gutxiago izango direla, ez? Bi gauzak gerta litezke, eta kanpotik jende oldea etortzea hemen sortuko diren lan aukerak betetzeko, edo besterik gabe, aldaketa teknologikoagatik lanpostu gutxiago egotea ere gerta liteke, ez? Baina, eta hori da nolabait ere PricewaterhouseCoopers hauekin eta Confebasken eskutik salatu dutena, baina autonomia erkidegoaz ari diren zenbaki horiek Euskal Herri osora edatuta ere, antzeko diagnosia egin liteke. Ekai Zenterreko zuzendari Adrian Zelaiak zalantzan jarri du datu hori. Nik zalantzetan jarriko nuke 100.000 langileen beharraren zifra. Batez ere, kontutan hartzen badugu alde batetik, PricewaterhouseCoopers ateratako txosten horretan ez dalako aipatzen zifra horren jatorria. Bestetik kontutan hartu behar dugu aldi berean
etengabeko mehatxuka ditugulako industriak datorren urteetako robotizazio prozesua, automatizazio prozesuak ekarriko langabezian bertan dituen ondorioengatik. Aurre ikusitako langile galera horri aurre egiteko balio sozialak aldatu behar dira enpresa buruen ustez. Lan harremanen esparruaren definizio berri baten beharra nabarmendu dute. Horren bidez malgutasun handiagoa lortzea eta soldatak produktibitateari lotzea dira enpresa buruen kezka nagusiak, zenbaitek hasiarrak dituzte eredu gisa. Zelaiaren iritziz oso argi izan behar da ordea proposamen horiek enpresa buruen interesetan oinarrituta daudela. Beraz, oso epe mortz, labur eta luzera hainbat erronka egon daitezke industrian zentzu diferentetan eragina izan ditzaketena. Edo zelan be, ez da inoiz ahaztu behar horiek dira enpresari batzuk eta enpresari handiak, bakarrik kasu, txosten honen kasuan, planteatzen dabezan beharrak, baina gauza bat dira enpresarioaren beharrak edo interesak eta beste gauza dire gizartearen interesak. Ez dugu uste behar beti ere ekonomia gizartearen azpien egon behar dela eta ekonomia gizartearen zerbitzura eta ez alderantziz. Interes horien ondorioz, hazkunde ekonomikoaren onurak ez direla langileengana iristen salatu dute sindikatuek eta horren aurka borrokatzen jarraituko dute labeko idazkari nagusiaren hitzetan. Eta guk ikusten duguna da langabezi tasaren jaitsierarekin ezkutatu nahi dela nolabait lan munduan ematen nahi dan prekaritate egoera. Zoritxarrez ikusten duguna da hazkunde ekonomikori prekarizazio prozesuan oinarritzen dela eta hazkunde ekonomikori ez dela iristen ari herritarren eta langileengana eta hori da salatzen jarraituko deguna eta horren aurka antolatzen eta borrokatzen jarraituko dugu. Fatima Bañez Espainiako lan ministroarengandik urte hasieran jasotako eskutitzari protestekin erantzun diote Arabako ehunka pentsiodunek. Zehazki, pentsioen igoeraz jasotako eskutitzak irekiere egin gabe, gutun azaletan igorleari itzuli idatzi eta bildu egin dituzte bueltan Bañezi bidaltzeko. Deialdia Arabako pentsionistak lanean eta bizitza duinaren alde elkarteek egin dute. Haien hitzetan 2022 arte mantenduko duten 0,25%ko igoeragatik Espainiako gobernuaren itxurakeria, lotsagabekeria eta zinismoa salatu dituzte. Pentsioen igoera desorekan dagoelako kontsumo prezioen indizeak izan duen 1,7ko gorakadarekin eta argindarra 10% garestitu izanarekin. dela eta elektrizitatearena 10%. Hain justu Bañezek agerraldi egin du Toledoko ituneko akordioen jarraipen batzordean gizarte segurantzaren bilakaera aurreikuspenen berri emateko. PSOEk hala eskatuta azalpenak eman ditu pentsio duinak bermatzeko Espainiako gobernuak hartu asmo dituen neurrian inguruan ere. Bañezek esan du Espainiak pentsio gehiago eta altuagoak ordaintzen dituela gaur egun. Etorkizuneko pentsioak ez ezik gaur egungoak ere kezka iturri baitira. Izan ere, adi Bañezek emandako datuei. Aurreko hamarkadan baino 115 pentsio gehiago ordaintzen dituztela esan du eta pentsioen batazbestekoak 766tik 1060 eurora arteko igoera izan duela 10 urteotan. Baina pentsiodunen eskaeren artean gutxieneko pentsioa 1080 eurokoa izatea dago. Espainiako lan ministroaren agerraldia polemika giroko aste batzuen ondoren etorri da, izan ere duela zenbait aste Toledoko itunean Alderdi Popularrak proposamena egin zuen, pentsioa kalkulatzeko lan bizitza osoa aintzat hartzea. Itxuraz helburua ez da pentsioko diru kopurua murriztea, baizik eta beren lan bizitzaren bukaeran zailtasunak izan dituzten langileei laguntzea. Azken urteotan pentsioen arloan egindako erreformetan 2014 eta 2017 urteen artean 0,1ko beherakada izan da pentsiodunen erosteko ahalmenean. 2018an erretiroa hartuko duten
Hego Euskal Herriko langileen pentsioa kalkulatzeko azken 21 urteetan izandako kotizazioak hartzen dira oinarri gisa. 2013 urtera arte azken 15 urteetako soldatak ziren erreferentzia, baina orduan PSOEren gobernuak bultzatutako erreformak epeak luzatzea erabaki zuen, eta gaurko agerraldian Bañezek aurreko gobernuaren teilatuan jarri du pilota eta esan du pentsioen sistema hobetzeko lanean dihardutela eurek. El presidente Rajoy tomó 3 decisiones que han sido relevantes para la deriva de la seguridad social en estos años. El primero y la más importante, subir las pensiones desde el primer momento, esas pensiones que encontramos congeladas por el gobierno anterior. En segundo lugar, evitar el rescate de España. Y en tercer lugar, hacer del empleo el mejor instrumento para revertir el deterioro de las cuentas del sistema de seguridad social. 2022 da amaitzekoa trantsizio epea eta hortik aurrera 25 urte izango dira kontuan hartuko dituztenak. Langile gehienei kalte egiten die erreferentziazko urteak luzatzeak lan bizitzaren azken urteetan pilatzen dituztelako soldatarik handienak. Iruñeko udalak amabilizazio plana abian jarri duenetik, iritzi oso ezberdinak sortarazi ditu, bai bizilagunen baita merkatarien aldetik ere. Beste neurrien artean, kotxeak alde zaharrean sartzean mugatzen du eta horrekin batera hirigunean aparkatzeko aukerak ere. Horrek guztiak zuzeneko eragina izan du alde zaharreko dendarien artean. Izan ere, badaude planarekin ados azaltzen direnak zenbait aldaketa eskatzen badituzte ere. La implantación de la amabilización. Este plan que en comienzo nos parece bien, es buena idea, solo que creemos que se podría haber hecho y se puede, de hecho, modificar algo. Hay medidas que se podrían suavizar de alguna forma o ir tomando poco a poco, pero resulta que como han cerrado en banda, no aceptan ninguna modificación, pues nosotros vamos perdiendo ventas y esto al final, ¿qué va a pasar? Que muchos no se va a poder aguantar. Bai dela harrigarria, nolabait esatearren kanpaina koordinatu bat egitea kotxearen alde, hain justu, aurten urteak izan dituen lehenengo 23 egunetan 3 lagun hil direnean Iruñeko zebrabideetan, 3 oinezko, hiri ereduaz hitz egiteko garaia dela. Alegia Iruñeko alde zaharra ezin dela izan tabernek bakarrik osatutako auzo bat, eta beste auzo batzuetan ez dagoelako tabernarik, eta tabernak ez izatea baita nahiko negargarria ez. Horri gehitu behar zaio, urte luzez, 2 hamarkada luzetan, sustatu den merkataritza eredua Iruñerria osoan izan dela kotxeari lotutako alegia. Kotxea hartu eta hiriaren kanpokaldera joan eta bertan erosi, ez? Bestaldean, badaude amabilizazio planaren aurka dauden merkatariak, eta horrela agertu nahi izan dute hainbat dendatan ipini dituzten kartelen bidez. Zenbait dendarik diotenez, salmenten beherakadan eragin zuzena izan baitu planak. La iniciativa es de los comerciantes, porque estamos hundidos. Hay gente que ha tenido que cerrar la tienda, gente que ha tenido que despedir a sus empleados. Las ventas, evidentemente, han bajado considerablemente. Gente se ha ido al paro. Yo tengo 2 dependientes y posiblemente me tenga que quedar con una sola. Lo que no estamos de acuerdo es que no se haya hecho ningún tipo de estudio para hacer este plan, que no se haya contado con nosotros para nada. Así ha sido una imposición. Vamos a posicionarnos en contra, pues para nuestro partido Nafarroan izandako tortura salaketak ikertzeko Nafarroako gobernuak eman duen diru laguntzaren aurka helegitea jarri du Madrilek. Zehazki ikerketa hori egiteko Euskal Herriko Unibertsitateko lantalde bati diru laguntza emateko erabakia auzitara eraman du Espainiako gobernuak. Eta Nafarroakoari leporatu egin dio auzitegi konstituzionalak iazko abenduan ateratako ebazpen bati izkin egitea. Izan ere, pasaden irailean, foru gobernuak deialdi bat aurkeztu zuen eskuin muturreko taldeek eta segurtasun indarrek eragindako indarkeriari buruzko azterketa zientifikoak laguntzeko asmoz, eta 3 proposamen aurkeztu ziren. 3 egitasmoak hain justu oraintxe auzitegian daude. Yo quería empezar diciendo, porque ya se ha dicho mucho, han dicho los portavoces,
Uxue Barkos Nafarroako lehendakariak argitu zuen legearen beste hainbat artikulu indarrean daudenez, gobernuak eman ditzakeela laguntza horiek, eta horrekin ez diotela konstituzionalaren erabakiari izkin egiten. Horrekin batera, Barkosek nabarmendu zuen ikerketen helburua ez dela erreparaziorako batzorde bat sortzea edota epaitegien eremuan sartzea, baizik eta iraganera begirada kritikoa zuzentzea bere hitzetan. Atzo bertan UPN eta Alderdi Popularrak eskatuta Ana Oio kontseilariak diru laguntzei buruz hitz egin zuen eta Barkosek esandakoa berretsi egin zuen, lantaldeak ikerketarekin jarraituko duela alegia. Aquí ya estuvo la presidenta del gobierno hablando sobre esta orden foral, sobre esta convocatoria de subvenciones. Sí, si es necesario volver a repetir los argumentos que ya la propia presidenta dio para lo que entendemos ampara la legalidad de esta convocatoria. Azaldu zuenez, ikerketa akademiko bat baita eta UPN eta PPek egindako kritikei aurre egin zien esanez, ez dagokiela haiei epaile lanak egitea ikerketa akademikoak nork egin ditzakeen eta nork ez erabakitzeko. Arrazoiak soberan daudela iritzita, Altsasuko auzian inputatuta dauden gazteen gurasoek eta Altsasukoak aske taldeak mobilizazio deialdia egin dute apirilaren 14. Egun horretan, arratsaldeko 5:00 manifestazio bat abiatuko da Iruñeko Golem zinema aretotik bidegabekeriari planto egiteko. Badaramagoia urte bat pasata gure injustizia eta gure egoera sozializatzen eta ikusten dugu ailegatu dela eguna jendeak ateratzeko kalera eta argi eta garbi adierazteko hau injustizia bat dela, hau ez dela terrorismoa eta gure seme-alabak aske nahi ditugula. Eta horretarako apirilaren 14an antolatu dugu manifestazio bat, Iruñan, aterako dela Golenetik eta bukatuko dela Gazteluen Parantzan. Eta aldarrikatzeko hori, hau ez da terrorismoa, injustizia pairatzen ari gara eta gure seme-alabak kalean egon beharko direla. 8 gazte daude auzipetuta eta fiskalak 50 urteko espetxe zigorra eskatzen die 6-ri, 62 urtekoa beste bati eta 12 urtekoa azken bati. Hain justu apirilaren 16tik 27 bitartean egingo dute ahozko epaiketa eta manifestazioa beraz, epaiketa hasi aurreko larun batean egingo dute. Bi 2016ko urriaren 15 goizaldeko gertakariak epaituko dituzte. Altsasuko taberna batean, kaleko jantzitako 2 polizia eta beren bikotekideak jotzea, terrorismo delitutza jo zuen Carmen Lamela epaileak. 2016ko azarotik preso daude Adu Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arnantz. Epaiketa egiten denerako beraz, 3 urte eta erdi emango dute kartzelan epaituak izan gabe. Unamuno, Arnantz eta Ramirez de Aldarekin batera, Iñaki Abad, Julen Goikoetxea, Jonan Derkop, Aratz Urrizola eta Inara Urkijo daude auzipetuta. Gure 8 lagunek 375 urteko espetxe zigorra eskatzen den epaiketa bati aurre egin behar izango diote apirilaren 16tik 27 bitarteko egunetan. Epaiketa ospatuko den egunetan Oianek, Jokinek eta Durrek urtebete eta 5 hilabete beteko dituzte espetxean. Printzipio demokratikoak dituen edonork inoiz onartu ezin izango lukeen astakeria da. Halaber salatu dute prozesu judizialean oinarrizko eskubideak urratu direla, errugabetasun presuntzioa eta defentsarako eskubidea esaterako. Gainera, uste dute epaiketa paraleloa egin dutela zenbait hedabidek herri oso baten errealitatea desitxuratuta. Patxi Zamora kontuzeko bozeramaileak bere kaleratzearen atzean arrazoi ideologikoak daudela salatu egin du. Izan ere, azaldu duenez, Guardia Zibilak erabaki du Zamora lanerako ez gai dela 31 urte horretan lanean eman ondoren, eta inolako azalpenik jaso gabe. Hori dela eta gertatutakoaren azalpenak eskatu egin ditu gaur egindako prentsaurrekoan eta berarekin batera agertu dira Euskal Herria Bildu, Geroa Bai, Podemos Ahal Dugu eta Izquierda Ezkerrako parlamentariak, Zamorari babesa erakutsiz.
Guardia Zibil batek erabaki du ez gai nagoela, naiz eta 31 urte pasatu naiz gai izaten, eta guk kontuztik pentsatzen duguna da Nafarroako kutzan gertatutakoa, eta baita ere kanbio aldaketaren hautagaietan izateagatik motibo ideologikorengatik kaleratu nautela. Eskandalo izugarri dela, motibo ideologikoengatik norbait bere bizitza apurtzea. Hemendik aurrera zer gertatuko den niri kontuz bozeramaile bezala horrela portatzen badira, hemendik aurrera nor ausartuko da zerbait salatzeaz. Beste ustelkeria kasu argia dela salatu du Zamorak. Izan ere, bere kaleratzearen arrazoirik ez du jaso eta bere enpresak ere ez daki oraindik horren zergatia. Guk uste dugu ustelkeriaren kasu berri eta oso importantea dela. Honetan ni langabezian nago 31 urte pasa ondoren, eta enpresak ez daki zergatik eta nik ez dakit zergatik. Ez diate ezer esan. Hala eta guztiz ere baiezkorrak direla adierazi du Zamorak. Dagoeneko auzi prozesua abian jarri dute eta guztiaren atzean nor dagoen jakiteko ikerketak egiten ari direla jakinarazi du. Jakina optimista garela eta bai juridikoki jarri dugu kontentzioso bat, bai laboralean, juridikoki saiatuko gara atzeratzea, erabaki hori apurtzea, eta baita ere nahi duguna da galdetzea zergatik gertatu den hau eta responsabilitateak eskatu baita ere. Gertatzen dena da ez dakigula nor dagoen erabaki honen atzean. Baina jakingo dugu. Bi 2015 aurkeztu zuten Muskerraren bitea asteasun, herriko Bernardo Atxaga idazlearen Obaba hori, literatur mundu hori, inspiratu zuten tokiak erakutsi nahi zituzten eta herrigunean kokatu zuten ibilbidea. Asteasu ordea herrigunea baino askoz gehiago da bertakoentzat eta hori ere erakutsi nahi diote herritarrei eta kanpotarrei. Horregatik prestatu dituzte 4 ibilbide berri: Usarrabiko bira, Errekabailara, Santa Baina eta Olazar izenekoak. Lau ibilbideek herriko zein bailarako natura eta kultur ondarea erakusten dituzte eta bakoitzak gai baten inguruan osatu dutela esan du Gari Otamendik, Muskerraren bidea proiektuaren koordinatzaileak. Lehenengoa luzeena esango genuke, Usarrabai bira, zelatu neño dijoana, mendizaleena edo luzeena da. Gero Errekabailaran, hemen entzuten dezuen Montzerrak lanian nahi dira, elektrikoa dira, baina bere garaian uraren indarrez muitzezian bai zerrategik eta bai errotak. Eta Errekabailara benetan da ibilbide oso polita, hemengo etxe artean dijoan bide bat, aldapa puntu batekin komentatzen duen moduan, bista oso ederra dauzkanak, eta beti ere ibai edo erreka baten ondoan dijoan bide bat beti badauka xarma berezia, eta kasu honetan gaina ofizioi lotutakoa. Santa Mainan, hemen ia Andazarratei paralelo edo dijoan bide bat, baina oinezko bide bat, hori nahi honek azpimarratu. Errepideek modelatzen dute gure komunikazio eta gure garraia eredua, baina horren aurretik bide naturalak mendibideak ziren. Baina gure historia ez da egun urtekoa, baizik eta milaka urtekoa. Adibidez, Santa Mainan bereizgarria bada, orain segurazki Iker Jimenezek modan jarritun templarioek eta kontu hauek, templarioekin dako, ziurrenik ustez templarioekin dako ermita badago. Eta laugarrenez, Olazar bidean, badaude bai Larraulgo udalakin komentatu dugu moduan elkarralean egindako bide bada, eta bi herriak lotuko lituzken bide bada, eta bide herri hori, enklabe hori, reforzatuko duen bide bada.
Bide berri horiekin Aiztondo bailaran dauden paraje eta ikuspegi ikusgarriak erakutsi nahi dituzte. Mendizaleak direnei, garai bateko ofizioak ikusi nahi dituztenei, oro har natura maite dutenei eta historian murgildu nahi dutenei zuzendutako ibilbideak prestatu dituzte elkarlanean. Asteasuko udalak, Tolosaldeak garatzenekin elkarlanean eta Eusko Jaurlaritzak lagunduta injustu. Ibilbideak osatzeko Atxagaren beraren eta Zura komunikazio eta diseinu enpresaren laguntza izan dute eta ibilbideen nondik norakoen berri emateko informazio xea jasotzen duten interpretazio panelak ere jarri dituzte Asteasuko legezaharren enbarantzan eta Larraulen izan ere Olazarbideak Asteasu eta Larraul batzen ditu. Txatika, xelebrea da gure gaurko pita, balio gara gainean jarrita, ez ala salsa polita. Bardoak bertso egitasmoa abiatzeko. Bihar beran izanen da 4. edizioari hasiera emanen dion lehenengo saio handi hau. 16 taldek hartuko dute parte, guztira 113 parte hartzaile izanen dira bertan, horietatik 74 bertsolariak direnak eta denek elkarrekin jaialdia kolorez eta humorez beteko dutenak. 23 saio izanen dira osora, eta veteranoak gazteagoekin nahasiko dira bertso saioetan. Bertsolari arrobia berrituz. Bertsotan nahi ginuk ezuekin bat egin, bardo finala festa bilakatu dedin. Hortaz, bihar ostiralarekin izanen da bardoen lehenengo hitzordua beran. Hurrengo asteburuetan, Iruñan eta Leitzan izanen dira eta finala Lekunberrin ospatuko da martxoaren 24an. Bertso eskola indartzeko proiektua da honakoa, bertsoez gozatzeko aukera ematen duen bardoen festa. Guggenheim Bilbao Museoan Henri Michaud beste aldea izeneko erakusketa izango da maiatzaren 13 bitartean. Belgikar artistaren 230 piezaren bitartez 3 ardatz tematiko handiren inguruko ikuspuntu panoramikoa eskainiko du erakusketak, giza irudia, alfabetoa eta psike aztoratuarena. Halaber, 3 bloke handi horien artean, paralelismo eta bateratasun formal naiz materialak nabari dira erakusketan, eta artistaren modus operandiaren muina azaleratzen da. Ark, zientzia, musika eta etnografiarekiko zuen interesa nabari da. Michauden funtsezko osailek presentzia nabarmena dute erakusketa horretan, hala nola, ondo beltzak, jotexak, mugimenduak eta marrazki meskalinarrak. Museoaren arduradunek adierazi dute 20. mendeko literatura eta arteetako irudi salka ezina izan dela Michaud artista. 1989an Namurren Belgikan jaiotzen eta eragin handia izan zuen garai bereko artista eta idazleengan. Poeten poeta eta margolarien margolari izendatua poesia zein pintura eremuko sortzaileek laudatu zuten. Paper gaineko milaka obra sortzen jo eta ke jardun zuen eta lan horien osotasuna apenas ezagutzen da gaur egun. Bilboko erakusketa Parisko Michaud artxibategiekin elkarlanean antolatu da eta artistaren 60 urteko sormen jarduera biltzen du. Haren laneko sail eta epealdirik garrantzitsuenen bitartez. Erakusketan nabarmentzen da artistak zientzia, musikologia eta etnografiarekiko zuen interesa eta sekula ikusgai egongabeko artelanak erakutsiko ditu. Esan bezala maiatzaren 13 arte egongo da ikusgai Bilboko Guggenheim Museoan.